Aritz aurra behi dengo dugu, bale? Honekin kontu. Bai, atento egon zu, bai, ozpare. Ikusentzuleok, pilotazaleok arratsalde honen deizuela Euskal Herritik mundura, hanpo txapelketa, atzo sopelan izan ginen, palako finalak eskaini asmoz, gaur goizean Zumarragan izan gara eskuzko finaletan, eta orain berriz, zestako finalak emititzera, Arabara Burgelura, etorri gara izan ere bi final eder eskainiko dizkizuegu, banaka, badakizue munduko txapelketa ate joka dugula, lehenengo partidan emakumeak eta bigarrez noan gizonezkoak eta gaur aditu lanetan, lehengo astean bezala, Aritz Erkiaga izango dugu gurekin. Aritz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, txapelketa politia ikusi dugu, oso politia, finalerdi ederrak bai, lehengo astean, eta finalen txanda ere iritsi zaigu ba. Bai, eta hemen Araban oso pozik hartu gaitxuelako, danontzako da aukera ona, Arabara etorti eta zesta ona ekarriaz, jentiego osatzie, eta partido gogorra espero dugu, txapelketa osune honenak izen dizen pelotaria daz, eta baian horre eitzen dan frontora hobetuen. Frontoiaren ezaugarriak aipatu beharko ditugu Burgelu, herri txikia, oso frontoi dotorea, baina berezia. Ze baldintza ditu frontoi honek, Aritz? Bai, pixkate luzetxua da, eta goiko sari baju, orduan batzeratzen arazuekin aldi zibili, eta hori hobetuen mendegatzen da bena, horrekiko gakue. Ikusiko dugu, pilotariak prest dira, guk Aritz gure tokia hartuko dugu, eta ea nolako jaialdia eskaintzen dugun. Tira hortxe ditugu bi epaileak ere beharrezkoak dira, jaialdi guztietan eta elastiko gorriarekin Elena ariko zaigu eta elastiko berdearekin berriz Iart Arakistain. Aritz, bi honenak finalean ze partida aurre ikus dezakegu? Bueno, ikusi beharko dugu ezta, frontoien ezaugarri eta norre moldatzen da nobeto, Iartek ize da eskain dartu dago edala eta botere handikue eta Elena baigul gehiago errebote hau eta erremate politxetan eta baigule horre bai hartek bai baduko aldia, baina bientzako da frontoi berria eta hori zaila izaten da hasieran. Frontoiaren ezaugarriak aipatu ditugu, egia da, luzeagoa dela, hau pasaren astean Aritz sakearekin ikusi genituen neskak moldatu ezin da, noiz atzean geratu, noiz aurrera joan, gaur tartea behintzat badute atzean gelditzeko, ezta? Bai, baina horbe sakean naiz eta tanto ezein, horre kakue bai egongo da sakien luze ataraten da bena. Egia da aurreko partiduetan errebotera ezela hor zebela erazue, errebotera ataraten da nien tanto egiten zala, baina hemen gako alda egon, sake motzatara eskero, bestiek aurrien hartu eta pasetako aukeri dauko, eta hor gero hemendik errebote hau eskero, zaila izango da tanto egitxe. Aritz, okerrezpanago zuzeu jarri zinen lehenengo aldiz Burgeluko herriarekin harremanetan, jaialdi hauona ekartzeko, final hauek Arabara ekartzeko, ezagutzen zenuen frontoia, nondik nora ikusi zenuen, interesgarria izan zitekeela ona etortzea? Gero txapelketa ikusitxe hiru modalidadetan jokatzen dela eta frontoia eta herri askotara nahi genuen hurbildu, zenbat eta gehiagotan gure kiloa ezagutu eta Euskadi
bai federazio modure eta bai herri modure ekarri eta nahi genuen final bakoitza lurralde bakoitzan euki. Palakue atzo jokatu zen Sopelan, gaur Zumarragan eskuku eta zesta jakin genuen Arabara nahi genuen etorri eta federazioak eta udalak lagundute Burgelun hartu gaitxue eta oso pozik. Oso pilota leku ederra daute Burgelun, begira zazue itxura bikaina du, kiroldegia da hau, bere parke, taberna, gimnasioa ere bai, ludoteka bat ere bai, oso ederra 2009an eraikia, inongo aitzakiarik gabea, eta nolako partida ikusten dugun, arratsaldeko 5:00 pasatxo, hasi da finala, hasi da jaialdia, luze sakea, Helenak, Iartek, luze honek ere, erregotera pasatzen utzi, eta ezin, ikusten dugu frontoi luzea, Aritz. Bai, lehen esan duten ez da, saki ondo atara du, sake luzea izen da, oso ondo atarata, baina gero Iartek errebesa sartu da, benin pixkat aurreratu inda larregi uile Helena, eta gero horrebotien jarrian 10 kuadro ingurutik, hortik buena inezkero erasotan sartzea, eta nahi zen indarremon, falta. Beste gauza bat ikusi dudana, goiko sarea oso gertuan daukala, eta erne ibili beharko dute pilotariek, Hori da, hori errebotera botan nahian, horre kontuz ibili bizara, ze entzaietan etorri dize lau pilotariak, 2 neskak eta 2 mutilek astion, eta horregaz konturatu diz, goiko sarie behien daukala, eta horregaz kontuz ibili bizela. Ze ilusio pelotarien artean, Euskal Selekzioak lortu du, bai babesleetan, bai udaletan, herrietan, herritarretan halako ilusio eta xarma berezi bat. Atzo adibidez Sopelan sekulako ume mordoa eta umeak ez zirenak ere bai Euskal Selekzioaren pilotako kamiseta jantzita ziren. Eta maila bikainean pelotariak, eta hori da, pelotariak garrantzia handia eman diotelako txapelketa honi. Aste honetan beraz entrenatzen izan dira. Bai, hemen gaueko 9:00etan gainera, ez da, hemen lehen esan duzu modun kiroldegi bat da, eta orduek asko egoten dizu okupaute, eta horre Monteskuen tartetxu bat aste azkenien izen zen, eta guztu etorri zen denek, nahiz eta berandu zen. Ze tanto politia egin duen oraingo honetan Helenak aurre xamarrean hartu du pilota, eta goitik bera horma bikoarekin ederki bukatu du tantoa. Hortxe ikusiko dugu errepikapena, 6. kuadrotik. Ezin hobetu, neurtu ditu bazterrak eta Iart ezin iritsi, Helena sakean. 9:30 pumpa egin eta sake ona. Iartek, luze, erregotera, aire zala ere Helena. Biak nor baino nor gehiago, pilota zaila sartu du Helenak, barka Iartek, Helena errebesez. Luze, ikusten dugu, frontis erdian darabilte pilota, Aritz. Bilurre goikosa botateko, eta holan ezin pasau aurkaria gainetik, baina, bueno, ni pentsa dute gehiago izango dela, urduritasunek eta igule ez nahi tantu erregala, da? Bestiek merezi zetie tantu eitxi, eta norberen opariekin bari, bestie bere lan eitxi tantu eitxoko. Zer moduz ikusten ari zara pilotariak hasiera honetan, lehengoan finalerrietan urduritasunak eraginda eta ikusi genituen pixka bat, gaur ematen du nahiko sartuta hasi direla, ezta? Bai, hasieran Iartekin dago akatza handia lehenago saki luzea eta opari bat, baina, bueno, ni pentsa dut izardixi botaten azten dizenien lasaitxuko dizela, eta euren joku frontoi neurrixia hartu, oin Helenak ondo altzau dau, ja igulori bilurrek entzen hasiko da, eta oin erramate ona. Zeinen ondo, larri zen, txapa ez zuen urruti, hainbeste arriskatu beharrik ere ez zuen, baina bigarren bipareta bado, elastiko gorria daraman Helenak eta ze dotore egin duen jokaldia. Hortxe, kantxa erdian hartu eta oso ongi, Bai, horre esan duzu, ez da pixkate askutxu arrez gaude, baina, bueno, oso ondo ikusi non daukan aurkaria eta hormabiko ona. Iartek berak ere, ikusi duzue, aitortza nola egin dion, izerdia bota esan duzu Aritz, eta gaur dagoen beroarekin askorik ez da beharko izerdia botatzeko. Bai. Sakea, luze, oso luze. Iartek, oso ongi errebesez, luze honek ere. 9:00, Helena, ez da erresa izango.
Ongi Iart. Luze, Elena, gos ongi errebotera, bederatzitik, gainean da, aukerakoa berriz ere, baina, bai, ontzat eman du epaileak, ez dakit lehenengoan izan den ala bigarrenean. Amendik, bai, ez moten izan da, bateaz izan dela. Hala izango zen bai, eta pilota hori ezin izan du sartu propio hanketara jotako Aritz. Bai, horre oso ondo Elena, ikusi denien bai ezin dabela pasa, bentsate hiru laurdeneko posturagaz horre hanketara bilatu eta oso pilotaka dauna. Hor ikusten dugu eguzkiak jotzen duela frontoia, baina ez dut uste pilotarientzat oztopoa denik hori, ez du ematen behintzat kanpotik, ez dizuegu aipatu nazioarteko pilota federazioaren markoan kokaturik dago Euskadiko Euskal Pilota Federazioa, badakizue, ofizialtasuna bide horretatik etorri zela, eta beste erremediorik ez, eta haren araudira egokitu behar. Beraz, bi jokotara jokatuko da, 10 tantora izango da lehenengo jokoa, bigarrena ere 10 tantora, eta berdinketarik balego 15-era, barka goizean eskuzko finaletan izan gara, Aritz eta 10-era jokatu dute, 15-era, markailuan ere hala islatzen du, barkatu idazue ikusetzuleok, bigarrena ere 15-era, eta berdinketarik balego 10-era, azkenekoa, 6 eta 2 aurretik, Elena. Atzera Iartek, agintzen oraingo honetan, bizkarra erakusten. Osongi, Elena, bere buruari denbora emanez, errebesez. Aurreratu eginda Elena, ongi hartu du, luze ezker horma bilaturik eta tanto izango da, osongi jokatzen hasiera honetan. Bai, oso ondo, horre Iarte egixe da lehenengo pelotan erdi dominetan hasi dela, baina gero ez da aprobetxa hori momentu eta Helenak lehenengo aukeri uki da benin ondo altzau dau, goixe ondo neurtute eta paseti lortu dau eta gero tantu dominetan egon da nien oso ondo bukatu dau. Agintzen, ongi bukatzen, defentsan aritu behar duenean sendo, partida biribila egiten momentuz Elena Iart, barruan da, errebotera. Errebotetik garbi ateratzen da pelota. Bai, oso ondo, entzun deuki dugu, erreboteko hormie oindala urte batzuk ez bela honauki, baina ematen da konpondute dokola eta oso politxo. Egira, Aritz, pelota zaila zen benetan, baina bere burua lurrera bota eta zorte pixka batekin, baina meritu handia Helenaren tanto horrek 8 eta 2 eta Iartek atxeden aldi eskatu du. Bai, horre Helena oso ondo, ez da, errebotiek gora botata eta hor egixe da Iar baigule dudan egon danien atzera mondo bela pausue, horre normalien egixe da, kanpotik erratzi ikusten da ez da, baina teoriak dinu aurrera junbisa egie eta atzera juti erabaki deu eta hor pelotiek gainera botatzu, baina meritxue emon bijako Helenan errebotiari. Metro asko ibili behar dela hemen, alegia, banaka, pentsa ze frontoi luzea eta metro asko dago ibili beharra bai. Atzera edo aurrera, baina erabakiak azkar hartu beharko dituzte pilotariek, pilotak aipatu dituzu, ze pilotagireren pilotak dira eta nolakoak. Bai, hau modalidadi zestan barrixe da guretzako, eta aurten Euskadi ofizialein danien eta ikusi honien nazioen liga eta jokatu behar dugu zela, horri biligara proba batzuk gehitzen pelotagileekin, Zulaikaga zipini eginen kontaktu den eta izan saiakera batzuk egin duguz, gero araudia ez genuen jakine izi azkenengo momentu behar zein izango da, hemen pelotak hartu bidozuz araudiaren arabera. Ia sakea errestuan zagozenien ia albazara jun aurrera edo ez, eta hor pelota bizia erabiltzen baduzu, ezin bazara jun aurrera, sakerra botea daten baduzu. Ja ezin eskoa da, orduan horra araudia jakin eta gero Zulaikaga ondo konpondu gara eta uste dute pelota proposak lortu dugu zela. Asmatu duzue bai, asmatu duzue, biztan da. 8 eta 2 atxen aldetik bueltan bi pilotariak, Iartek behar du susperralde txikiren bat. Eskubiz oraingo honetan Helena. Luxe, aurreratu egin da Iart, ongi aurreratu ere, baina ez du zestan sartzerik lortu eta atzetik joateak eta banaka jokatzeak hauxe dauka Aritz ez da erresa. Bai, eta gainera ikusten da Helena oso ondo da bela, begiratu indau, ianuen daun,
buru erabiltzen dabil, ez dabile pelotak edo nora botaten, danak dago intentzioaz botaten, eta egizan daue hasiera oso ona Elenaren aldetik. Asko jokatzen, Elena, bai, asko jokatzen. Animo faltarik ez du Iartek, ea ba. Ongi ezkerparetera, eta bikain, aipatu duzu burutsu jokatzen ari dela, eta indarrak neurtzen, fisikoki ere aparteko beharrik gabe, eta nagusi izaten. Bai, eta bere joku bai lindarrin eta einbiherrin teknika, ez da? Edo nora bota biherrin hori beharritxe, hor bezkerreko hermanez lankurso den osazpiter inguruen, oso zaili hartentzako, eta oso argi jokatzen. 10-2, bostanto 15 falta ditu Elenak, lanak zailtzen, aldapa malkartzen, Iarti. Atzera Elenak, oso ongi, xuxen. Eta, hor eskapadatik ire matere egin dute, baina ez da zer gertatu. Motz gelitxuka jako horri Iarteri, edarra txuli asartu dauna Elenak, eta gero horre reboteetako pixkat behien gelditzu jako Iarteri, eta gero botan nahi izan da benien, sustue. Sustoa izan da eta gaitzerdi. Oso nagusi izaten lehenengo joku honetan Elena, 15-erako, 4 tanto falta, eta bigarren jokoa ere 15-era izango da. Sakean ere oso fin Elena, luxe. Eta hor ja Iartek zailtasun edo pasetako, eta Elena beti Iarten aurretik joku egin. Begira orain, Aritz, nio. Haze bipareta, eta arriskatu berra hauka, ongi hartutako erabakia eta ongi egindako jokaldia. Zozer aldatzi pentsa dauz, orain arteko eitxen izan da bena paestatzen moten izan emaitza ona, eta horre final erdietan ikusi genuen, ez da ize partidu zen hasi izan errematetan, eta uste Frida zala, hasi zala errematetan, eta batzutan bai emaitza ona, baina errematiek hori dakar batzutan ikerten dozu, eta beste batzutan ez, eta Elenaren joko zehatzori aldatu. Baina behira zer gertatzen den, orain hanka sartu berriz, eta da partida asko zailtzen, eta orain zein da estrategia Aritz joko hau erdi galduta dauka, alik eta tanto gehien egitea kaso, konfiantza irabazteko, bigarren jokorako, eta aurkariari beldur pixka bat sartzeko ere bai. Eta batez bere konfiantza, ikusi dugu 3 tanto doi, eta 2 izake luze atararatxuz, falta, orduan gule tantoen eta horregaz zakiaz neurtzie ian unaldaben jo, eta hori garrantzitzu alda izan Iartentzako, eta lehenak bez jarraitzu lan, ez itxi Iarteri tantuek eitzen, irabazitxe dugu zeta, baina, esan dugun ez da, Iartez jutie konfiantzagaz bigarren zetera. Oraingoa bezalako tantoak behar ditu bari Iartek, Elenak ormabikoa bota duetzen, ormabiko txarra, baina ongi igerri dio Elenak, eta gero eskubiz, atzeko zuloan edarki sartu du pilota, ikusiko dugu hor iaia kontrakantxatik, zein ongi bideratu duen pilota atzeko txokora, eta Elenak ez zuen deus ere egiterik. 4-12 marka aluan, ez duen behintzat faltarik egiten Iartek, 2 baditu eta jada. Sake hona da. Errebesez, ongi atzeratu Elenak. Eta airez ezin sartu zesta barruan Iartek, eta jokaldi politi batzuk egiten ditu, baina ez dio jarraipenik ematen, eta olatu luzearen beharra dauka. Eta gero hori, goine alegin du tantoren bat edo beste ditzen, ze hausaki bost erdi inguruen mondo boti, eta sake luzeo bate bidau gero tantu dominetan ikitzeko. Beste tanto bat jokuan, eta etxita ikusten dugu Iart, joku honetan gorri joango da puntua hortxe publikoaren txalo artean, eta publiko pixka bat ere bildu zaigu armailetan, estimatzekoa zinez, beraien presentzia, sakea Elenak. Atzera Iartek, aire, 8 territik, luze, frontis erdian jota, ongi Iart, aurreratu eginda Elena, hala ere ongi luzatu dio Iartek. Lanean jarritzen du, oinetara, orain honetan sartu du, zesta barruan pilota eta oso luze jarri errebotean,
eraman Helenak, hortxe du aukera Iartek, ea zer egiten duen, Ormabikoa, ez da zabaleratu nahi aina ordea, eta orain Komeria, gala ere ez du aprobetxatu Helenak, Iartek, atzera! Osongi, pilotaka da ona dau, orain arteko tantorik onena ikusten ari gera. Erregotean orain Iart, aukerakoa Helenarentzat, ea zer egiten duen. Atzera, bikain bideratutako pilota ezker Ormara, eta zein ongi, tanto honek labur biltzen du ondoen zer gertatu den joku honetan, Aritz. Bai, hor aukera bisek ez da, harina amaitzeko tantue eta bisek egin daue akatza, baina bueno, azkenien Helenak aprobetxatuko jau, eta baina ia arte aukeri daukon pixkat aldatzeko orain arteko norabidie, pixkat zoze aldatu, ze horre ikusi dugu Helena bai oso argi da bila jokatzen, ikusi dugu ia hartatzen ikusten da benien, eta bera arrebesaz da benien bai behien botaten pelotie, ze badaki ez da bela pasauko eta aire topau biharrin ia harteke hori bote pronto edo nahi dutze ipini arteri eta bueno, oso ondo. Hortxe ikusi duzue plano eder bat, zeinen egoki zaindua dagoen pilotalekua, sarea ere garrantzitsua izaten da, Aritz, eta oso ongi eraikia dago, Bai, politxe frontoie, eta, bueno, honek emoten bada aukera, gero eta gehiago etorteko ona, eta hemen zesta ikusi, lehen honen aurretik ikusi guz umetxuek zestan jokatzen bai, eta, bueno, beti da posgarrixe, eta hori da honen ideia bai, ez da, Euskal Herriti Mundialena. Herri ezberdin askotan modalidade ezberdinak ekarri, eta jentie hurbiltzen dena, bat bada bintzepe, animetie, hemen ez da klubik zestaku, baina bueno, Gasteizen edo badao, eta arepe alda ikusi honen fruitua. Pozik etorriko ginateke bai, Burgelura, jaialdi asko izan ditu Euskal Herritik mundura hanpo txapelketak, 29, 30 jaialdi barka, gaurko honekin 30, 23 herritan banatuta, lurralde guztiak ordezkaturik atzo Sopelan palako txapelketak izan ziren, gaur goizean Zumarragan eskuzkoak eta orain berriz, zestak hartu digu tokikoa hementxe Burgeluko pilotalekuan. Udara atejoka, Aritz, udara pasatuko dugu, eta urriaren 14tik 25 munduko txapelketa haze ilusioa joango den Euskal Selekzioaren hegazkinean, eta baliteke zu ere bertan izatea. Bai, bueno, ikusi bidago ez da, modalidade bidauz, 54 metro eta 56 metro. Zesta, Uruguain jokatuko da, ez dugu esan, Aritz? 54 metrokue, bai. Hori da. Hori Buenos Airesetik barko baten edo ordu terdi edo dau. Eta hondik ez dakidu, ez da, zelan nunengo da ben lo, eta horre denak hondik ez dize pentsau, baina, bueno, lastera zibiko gara horretaz pentsetan. Hautatzaile dauku mutiletan Diego Beaskoetxea, eta berak hartuko dago erabakia datorren hilerako edo bai pixkate antolatzen hasten garen nortzuk, proba fizikuk itxeko, gero psikologuek eta jakin biko dize nor hartu eta txapelketa garrantzitsu ediz, ez da jente asko ez dago itxuta olako presio batera, eta bueno, aldane dana ingo dugu. Haze tanto bolillo horren honetan, Aritz, dotore asko, Eta ez da asko ikusten, ez da. Eso abilduta, txak? Batez behenezketan ez da hori jokaldi askotan ikusten, ez da oso itxuta hori itxera, baina, bueno, bikain bota du. Hemen ikusiko dugu, begira, Beso bilduan, dotore asko izan da, Iarten tantoa eta aitortu dio Helenak. Berak ere, eta bai, aipatzen genuen presioa, eta bai, zerbait berria izango da, munduko txapelketan biziko duguna, baina bai ikusten dugu ilusio ikeragarria, eta ez dakigu Euskal Selekzioak zenbat dominia izango dituen, baina parte hartze hutsa garaipen handia da izugarria. Bai, eta ez dena lortzen ez da izango, ez delako aleginik ez delako saiatuz, pilotariak dana da ilusio handixagaz, honen ensaiuetara eta danak datoz gogo handiagaz, eta bintzet horregaitxik ez da izango ez daule lortzen. Halaxe da bai, zesta puntaren kasuan, binaka, banaka, bueno, titularrak eta ordezkoak ere izango dira, mai gainean,
Guztira aritz nesketan buruz-buru jokatzeko 2 lagun joango dira eta binaka joatzeko 4-6 beraz eta mutiletan berdin. Bai, hori da, gainera frontoi ezberdinetan izen da, 56 metroko mundiala Buenos Airesen jogatuko da eta 54 kolonian eta orduan partiduek ordu antzekuen dizelez gainera ezin da errepikatu pilotari batek eta orduan 6 pilotari jungo diz bai nesketan eta bai mutietan. Egonaldi berezia izango da, politea, unkigarria, Buenos Airesen bertan 4-5 euskaletxe omen dira, aritz, hango euskaldun guztiak diasporakoak harremanetan jarriko dira, pilotariekin, oso giro berezia sortuko da. Bai, gainera, uste dut, euskal jairen bat edo be... Aste bete lehenago uste izango dela, bai? Bai, Kordoba inguruen edo bai. Uste dut dagoela, eta hori aprobetxatu zigul ba... Bai, alaxe da asmoa, bai. Ara joatea, gero Buenos Airesen 500 metroren barruan egongo dira pilotaleku guztiak, partida guztiak ikusteko aukera izango da, eta zuk ongi aipatu duzu bezala, Uruguaien jokatuko da, 54 metroko zesta txapelketa, baina itsasoa zeharkatu, Pasai San Pedrotik Pasai San Juanera bezala, esan genezake, ordu bete, ordu terdian, alde batetik bestera, beraz, oso politia izango da. Bai, gainera hor 54 metroko koloniakue oindala urte pilo bat egin zan frontoi bat da, oraintxe da berrizten eta gainera dana itxen, ezta? Gailurre eta dana, da pintxau eta oso politxe gelditzuko da. Eta gu hizketan ari ginen bitartean, Iartek Bizpairu tanto ederrasko egin ditu, lehenengo dejada hori aipatu dugu, gero bipare eta polit bat ere egin du, 4 bat aurreratu da, seinale ona, lehen jokoa hain erraz galdu ondoren bigarren ariala ekitea, baina orain honetan Helenak berak erantzun dio. Bai, Iartek saki ukida benin pelota berria ateratzi pentsau dau, eta horregaz uste dute pixka joku aldatutzela Helenari, eta oin ia Helenak bere piloti berriro hartu da benien, bai zelan jokatzen da. Sakea oso luzea izan da, justu izan du tokia Iartek, erantzun dio, eta orain berak aukera. Atzera eskubiz, bikaina da pilotaka da, eramango ote du, ez, atzean nola erori den pilota, eta Iart lemaino dezentez gehiago jokatzen. Bai, eta ausart, aurrera junda, lehen osetin ikusi du bi errebote gurutze bota bezenien Helenak atzerutzela nien dauen, eta oin Helenak errebote bota benien aurrera junda bote korridora, eta horti, 6 hartzen duzunien eskumiaz, eguneko altu bat duguzu aukeri tanto itxeko, ez dago akatzikin, eta atzera seguru bota dut, tanto. Sakean Iartarak istain luxe, baina ez luxegi, tokia izan du Helenak eta erantzun. Airean Iart, bederatzitik. Atzera. Baita Helenak ere, errebesez bederatzitik. Bi pilotariak parez pare, piloteoan. Ongi Iart. Ematen du pixka bat bere honean sartu dela, arrastoan sartu zaigula. Pilotaka da ona dau. Ongi Iart. Piloteo klasikoan bi pilotariak hor propio jotzen dio, hanketara, aritz. Bai, ikusten da, benin ezin da bela pasau. Beti da zailago botiaz datorren nien aire hartzi baino, eta oso argi jokatute Helenak. Eta hor ere zaila zen pilota hartzea, baina hartu egin du, eta gero zer nolako errematea, justuan izan da txapa gaina, baina asko jokatzen Iart, ausart. Eta tanto gogorra, bixe da ze nekatuteia, hau tantu eta gero. Kanpotik ez du ematen, baina metro asko ibili behar baita, halako pilotalekuetan buruz buru eta ongi prestatuta egon behar da. Eta gero fronten ezaugarrien gaitxik, ezin da askorik altzau bez, ez da, orduan hor dauz, ipitzen dizamarrien eta bilurre, bestiek pasetako, baina, frontoi, ezaugarri ezberdinetako frontoietara hurbildu gara, aurten, ze ez dakigu, ze motatako ezaugarria dugu zen Buenos Aireseko frontoiek, orduan
ara entrenatzera ezin joan, Aritz. Hori da, eta ez dakik gulez bez zelaku da, honek goiko sari baju duko, baina igule Buenos Aires ekupe bai. Orduan danetara oitxu eta ikusiko gero han nor moldatzen da nobetuen. Han izango da aukera pare bat entrenamentu egiteko behintzat. Bai, asmoa hori da, pixkate egun batzuk harina jun, baina bueno, gero naiz eta jakinen neurriak eta zarean ondoen, gero pintxura gaitxik eta pelotiek zelako gauzak eitzen dutxuzen, guk esaten duzun eskapada, ego eser dauko, adibidez pasadan hastien Barakaldon egon ginen eta areke asko dauko, gero egon gara Izpasterren adibidez eta areke ez dauko, orduan era ezberdinetara jokatu bida. Eta hemen errebotean, zein ondo Ormabikoaren laguntza zabaldu den pilota eta ez da iritsi ondo hartutako erabakia Elenarena. Iritsi aier, baina nipentzu saria zigul ikaraten dela, bai, hau sari emobidu ditzen da eta gero ezin frenau igul eta horreaz bepentzetan egongo zan igul eta ondo errematatu Elenak, baina iarte zin heldu. Heldu izan balitz aukerako pilota izango zuen eta penaz gelditu da, baina ezin heldu eta 4-6 markagailuan. Atzera, Elenak. Baita iartek ere, hor ikusten dugu, errespetu handia ematen diela pilotalekoak eta normala da, berotze ariketatan ikusi ditugu eta oso erraz alde egiten du goiko sarera pilotak eta hor goiti berak txokoan utzi nahi izan du, baina oso urruti zegoen. Bai, hori pasadan asteko, aste honetako ensaioagaz, nik uste pixek etorri dizela horren beldurre. Egia da asko botate bela sarera eta gaur hori neurtute daukela, baina bueno, eukiko beste ensaio gehiago egiteko aukera baigul hori neurtuko ben hobeto, baina beldur ez da finalien hori egiteko eta ezin tantu egin, orduan aseguretan dabiz. Oraindik ere aurretik jarraitzen du Iartek, tanto bakarreko aldea du, baina lehen jokoa nola joan den ikusita, albiste ona, beretzako 6 eta 5 aurretik izate aukerakoa, Ormabikoa eta bikain Elena ez du barkatzen hor, oso postura egokia dauka eta egoki gauzatzen du Ormabikoa. Eta hor oso ondo, ze hor ez da barrez gau ezebez, hor, euki daue pixkatak atze bat eitzeko aukerie, hor lehen asko ajustu dau txapara eta oin behitxu zelako ondo, alturagaz eta asko erikarrez gaubarrik. Zeba iarte ezin dago ondanien, iarte zinor. Hori da. Hemen bat defendidu bizu, bi gauza defenditzi zaila da. Ormabiku eta atzi ezin diz defendidu, orduan hor aukeratu da batzi defenditzi eta Elenak ondo ikusitxe, biztaz jokatute, oso ondo. 6 markagailuan, momentuz emozioa daukagu, Ormabikoa bota du oso urrutetik igarri egin dio, eta orain atzeko zuloan hau eramatea ezinezkoa. Hankak ere bizkorri biltzen ditu Elenak. Bai, eta biztie bai, zeia Iartek peloti hartu denin, begiratute zestana eta hanketara, postura ia zelaku edan eta harin zabaldu da. Azkar ibili da bai buruz eta bai hankaz oso azkar Elena. Eta hemen guztiaren beharra dago, fisikoa ere garrantzitsua izango dela ematen du, partida gogortzen ari da, lehen jokoa ez da hain gogorra izan, baina metro asko ibili behar dira, banaka buruz buru pilotaleku hauetan, eta orain lana gogor egiten bi pilotariak. Bai, eta mentalki, ez da lehen esan dugune. Elena oso ondo, Elena eta irabazitxe eta bigarrenien Iarte laute gutzazitxe, igule beste edo norba esango da, hirugarren zetera noi edo ondik asko falta da baina, eta Elena oso ondo errekuperau da, zeigarren tantuen empatautze, baina aurretik zazpitxe 6, eta, emoten dago aldatu dagoela partiduen norabidea. Eta ez da toki askotan ikusten frontoi honen ezaugarrien gauza berak dituen frontoirik, baina begira, aurreko frontisa eta errebotea harri naturala ditu, berdez margotu gabe eta asko gustatzen zait neri hori. Bai, eta horrek egiten du naturalizeti bai. Hori da. Pintxau eskero beti beste efektu bat hartu aldaue pelotak, eta hemen oso naturala egiten du, ikusi dugu errebotera
bota da benien zelan txitxakeko efektu ez, bota da benien ondo erantzun da bela erreboteko hormiek, berutzen daue pelotak, eta gero hormabikuetan be, Helenak adibidez bota da benien ez da kanpora bialtzen izen peloti frontisek, adibidez Barakaldone itxe moduen, ez da? Barakaldone... Irrist egiten zuen pilotak. Bai, eta hemen ondo erantzuten da, frontisek eta rebotik, eta horregaitxe oso pilotaleku egokia. Joko bakoitzean atxeden bana eska dezakete pelotariek eta Iart Arakistainek eskatua izan da atxeden hau, beraz beste aukerarik ez zaio gelditzen. Helenak oraindik ere ez du agortu bere atxeden eskubide hori. 7 eta 6 aurretik, elastiko gorria daraman pilotaria. Sakean Helena. Partidak ere asko jokatzen dituzten eskauek, aritz, oraindik ere ez dira, mutilak adina eta egutegia karga-karga egina dute. Bai, gaina txapelketan danetan nahi da bezikusi. Ze tantoa, Oso ondo. Suabe, baina ezin da hobeto neurtu. Bai. Eta, klar, onako espektakulu emoten duzunien, jentie horbiltzen da, eta eurepen nahi da bezikusi, gero eta jaialdi gehiago daukez, jentie gero eta posau dau nesken zesta ikusten bebai, eta honako hormabikuek botaten jarraitzen badu ez. Bai, dudari gabe. Eta zorionekoa gara ze eskuz Euskal Herriti mundura txapelketan jokatzen aritu dira, neskak lauterdian, enaraga mindek irabazi du gainera txapela. Hemen dau gainera. Etorri da, bai, laguna du Iart. Helena gelakidea. Eskertzeko hori ere, eta esaten ari nintzena, azkenean, albiste txar hori jaso genuen Nazioarteko Pilota Federaziotik, ez dutelako ofizial egin nesken eskuzko modalitatea, baina zestaz hauek izango dira gainera, hauek hautatzaileak hautatzen dituen pilotariak, neska bakarrak munduko txapelketan. Paleta gomazeta ere hariko dira, aritz, eri egia da. Rombola ere izango da, ez dugu aipatu. Txokoti txokora nahi zuen ideia ona zen, eta tantoa lortu du. Erdi xamarrera atera zaio, baina jokaldiak egiteko gaitasuna badu. Bai, aurrekuek danak izan dizelez biparetak, pentsa da biguloen be Iarte zabalduin gozala eta barruren nahi mota, oso ideia ona. Gero frontize jotakoen pixkate zabalduin da pelotie, barrure jun biherrin, baina hainketara botatze, eta hori Iartek... Pena, abiadura hundian etortzen da pelota eta ez da erresa hor sartzea. Eta gero hartuko berdi domine dute gondalez, pentsa da hartuko tanto ingo bala eta kale. Elkar ezin hautsi dabiltza bi pilotariak, tanto bateko aldea lortzen dute, bikorik apenas, eta orain bai, heldu eginda, eta begira berriz ere, baina ze tanto ikusten ari gara, 3-4 badaramatza Iartek, markoan sartzeko modukoak, hemen ere, ez da osoiko hau ere. Ez, da gaina emoten da, ez da kanpoti, gule eukide bela denpori gelditxu, begiratu eta botatekue, baina hartu eta bota segixen eitzeko aukeri eukide eta perfecto botatu. Eta metro asko ebili behar da kanpotik ez du ematen, baina 8tik abiatu da lasterka, 4an hartu du pilotaz, ez da barruan ia, begira, 8tik. Lauraino, 4 kuadroraino, txak, metro asko dira horiek, eta zein egoki utzi duen txapa gainean berriz ere, berdinketa jartzeko markailuan, 8, sake oso ona, eraman Helenak. Fisikoki nekatu hau ere bai, biak eta halakoetan jokaldiak erresago egiten dira, baina hutsak ere erresago egiten dira, eta asmatzen ari dira jokaldietan. Oraingoan bezala, baina ze ikuskizun ematen ari den Iart, txalo zaparra da, ondo merezia. Eta gaina beti izaten dugun, ez da aurrez arpeiz jokatzen dauenak frontizera gitxia honekatzen da, tantu domino eukitzen dau eta aurkaria beti dabil, ez da presaka modun eta pixkate hori aldatzeko presagaz, doine azkeneko tantuetan Iardo hori egiten, aurrez jokatzen frontizera eta ikusten dugu dominetan dabiela. Buruz-buru jokatzean agintzeak asko balio du. Bai, eta gutxi oparitu ez da, hemen askotan esaten da. Norberen opariekin barik, berak eitxi duko zela tantuek, eta horre konfiantza bai holan aldauen
pilotari batek, eta hori kontroleten baduzu, ondo jongo da partidu. Sakea, luze. Ea ba, bi tantoko alderik ikusten dugun edota berdinketa, eta bai, 10 eta 8 arriskatzen ari da eta asmatzen. Baina horbe suabe botata, pilota jarrita moduen, hor ez da indar askorik bota bihar, pixkate jarrizkero, hor 8 zelan 7 inguruen jodo eskerreko hormi eta ezinezkoa helenantzak. Oso ongi asko jokatzen eta meritu eman bertzaio Iarti, izan ere 15 eta 4 galdu du lehenengo jokoa, bazirudien aldapanen gora zuela, baina jokotara jokatze honek horixe dakar, berriz ere utxetik hasten direla bi pilotariak bigarren joko batean, eta meritua bere buruari konfiantza erakutsi diolako, sinistu egin duelako. Eta denbora eskatzen jakin da belako, noiz da. eskatu denbora, noiz pixkat ideiak bere lekuen ipini eta zelan emondotzen buelta. Orain ere, ze pelota hartu duen. Oraingoan Elena Gormabikoa eta hau ere asmatzen ari da, ikuskizun ematen ari dira bi pilotariak eta saskibaloian ohikoa da, 3-4 saskirakadarik onenak bideo batean sartzea, zestan ere egiten dute, aritz, zu askotan hartzen zera, tanto hietan, eta bigarren joko honetan ere hainbat bideo egin daitezke. Bai, hori aukeratu birko genuen, lan gogorra eukiko genuen. Bai. Eta oraindik geratzen zaiguna, 15erako bidean, 10 baititu Iartek 9 Helenak. Helenak, errebese, 8 territik, luze. Iartek 10etik, ongi, oso ongi erregotera. Arriskuak hartuz. Orain berak aukerakoa, eta huts egin dio. Aukera ona izango zuela ematen zuen, baina askotan ideiak buruan eta gero pilotak Bai, gero horri gule bote berak pentsa baino txikitsu mondotze, horre goixen ipinotak berutze torre jako. Bueno, ondo dabil, goixek ondo neurtzen, goiko saretik gitxire pasau baina ondo neurtzen dabil goixe, Elena errobotetan jarri dau. Eta gero ongi aurreratzen da. Bai, hor, suerte txarra egul ez dakit edo txartu ipinean bote mondotzen txarra, baina bueno, holan jarraitzen badau, seguru emaitzak etorriko jako zela eta hori pentsau bidau, holan jarraitzu bidau bela. 10 markailuan, azken txanpan sartuta jokoa eta ez dakigu partida bera ere hala dagoen edo ez. Segituan jakingo dugu, atzera Helenak, 10etik Iartek, atzera honek ere. Azpitik. Oso ondo, horre lehen esan dugun ez da. Atzien ikusten dugu Iart, da pentsen dugu, altzau eskero eta aire hartzen bazte, erretza izango da, da hori botiaz, egule bote pentsa baino txikixo emoten bada, edo gora, eta horbe betik beko arotik indau palo, eta oso ondo Helena. Burutxo jokatzen bai, Helena, oso burutxo. Aire Iart. Luze eta goiko sarera arriskuak hartzen eta ez dugu halako beste jokaldirik ikusi hau izan da lehenengoa. Ondo neurtzen da bila eta esan eta goiko sarera. Hala izaten da, aritz. Hor ikusiko dugu piloteka da ona zen, beste dozein frontoietan ona izango zen, baina hemen sarea oso gertu izaki eta ies egin dio eta momentu garrantzitsuan oparia. Oraingoan hobeto neurtu du. Larri zen hau, baina barruan aurreratu eginda Helena, eskubiz. Hortxe aukerakoa, Ormabikoa botako du eta suabe. Oso ongi, 10 eta 8 edo 9 atzetik izan da, ez dut gogoan, baina 13 eta 10 aurreratu da. Eta asko jokatzen, Helena, asko jokatzen. Eta horre errez gau dago, aire bilatzen junda, horre edo zein akatze gazia pelotia gainin daukozu, baina oso ondo bilatu dau, eta errez gau erik, tanto. Tanto bikaina Helenak lortutakoa hor ikusiko dugu, zeinen ongi txara ondion pilotari, eta gero, txak! Inongo komplikaziorik gabe, ederki eskuratu du 13. tantoa. Bi besterik ez ditu falta jokoa eta partida irabazteko.
Iartek saiatu beharra dauka orain. Ez dauka beste aukerarik, ezin ditu lanak gerorako utzi. Atzera, oso atzera. Aire zalere Elena. Eskubiz jartzen ari da orain, ez da, Aritz? Bai, esaten dugune askotan, pixkate zozer aldatu nahi. Eta txartzat eman du epaileak, Txartzat eman du epaileak, ez dakit konturatu diren pelotariak. Oraingoan bai, atzekoak ona eman baitu, markailuan ere 14 eta 10 jarri dugu, baina ez, txartzat eman du epaileak. Justuko izango zen, ozta-oztakoa, ea Aritz, eta baliteke esan da ondo gelditzen gera. Baliteke arrastoan izatea. Bai. Gero hemen olako frontoietan bai paseten dana da, hori seguruena margoztute gongo dela. Hori ez da txapa izango. Hau ez da Gernika. Hori da, ordune ona izatetik txarra izatera sentimetro ipestau. Zera, buena eta ja pintxuri, ordune, baina, bueno, errepikapenien itxuraz bentzet, bai, falta emoten izan. Eta ona edo txarra izan, epaileak eskua nabarmen altxadu eta ari egin bertzaio kasu. Tira ba, bizirik jarraitzen du, baina orain honetan noizbait behartzuen Aritz dena ezin da asmatu, eta oso urrutitik egindako jokaldia izan da, 14 eta 11. Bai, ondo bota onda, baina, hoxe, pixkate bera joko eta tanto gora, buena izango bazan, Elenantzako ezinezkoa, ze urruti egonda, behatzi pasau, baina, bueno. Bera joan zaio bai, argi eta garbi, 14 eta 11 markailuan, jendearen txalo artean azken sake ateratzera Elena, hortxe da. Sake hona da, ezker hormara bideratua. Hala ere, ongi sartu du zesta barruan Iartek. Atzera Elena gosongin neurtzen ari da, frontisaren neurria, eta goran izan da hori bai, nabarmen goran izan da, bukatu da, partida bukatu da, finala bukatu da, txapelketa neskentzat, 15 eta 11 irabazi du bigarren seta, bigarren jokoa Elenak, lehenengoan nagusiagoa izan da, bigarrenean izerdi gehiago bota behar izan du, baina ondo merezitako garaipena Aritz. Bai, oso partido bikaina indago Elenak, burue askotan erabilitxe, ez botata edozein pelotazo, ikusitxe aurkarian ondaon, eta pilota egokiak botata, eta merezimendu guztiz irabazitxe, eta bueno, baduko mundialerako mailagaz dauzen pelotariak, oin hautatzaileak aurkiko daue lana hautatzen. Eta hementxe daukagu gurekin Elena merezitako garaipena, ondo merezitako garaipena lortu berritan. Elena, zorionak. Lehenengo jokoa aixe irabazi duzu, bigarrenean lan gehiago egin behar izan duzu. Bai, nik ustote rebezat eta gehiago bilinazela emoten, iar pasetan, Dania egintzen ustot horregon dara gakue. Eta, bueno, gero bigarren zetan igual asko regota hon nik, eta orduan hori zen da nik usto gakue. Oso burutsu jokatu duzu, frontisean badakigu, sarea oso gertuan dauka frontoi honek, beti frontisa ongi neurtu duzu, defentsan ongi, eta erasoan ere bikain, azkenean Ormabikoarekin tanto asko egin dituzu. Bai, nik banek izan tanto lan den bizala, alik eta geixak antzau, fiziko da erun partidue, eta gero amaieran rematau egizan bastan entrakit bilazela rematetan, eta posi bai. Oraindik ez dakigu Argentinan nortzuk joango diren, nortzuk joango zareten, zuk zure lanak bikain egin dituzu. Bai, hori da ez, batez zeure burua azpozik egon, azkein nik uste lanea raiotela, txapelketa oso boro bideiot, eta pozik, eta gero Argentinako ikusiko da, baina nire burua ez gil, ze mire lana ustote jotela. Zu gustora joan zinateke, Hombre, oso pozik. Urrixen, hane udaberrixe, gualdiona, ia gogo daukegun, ia aukera daukegun, ze gogo asko gazanak egizan, eta gogoaz jokatzeko partiduk eta ia aldogun txapela honak harri. Ez zara urruti biliko, Elena, eskerrik asko. Zeuri. Bueno, hortxe Elenaren hitzak garaipenarekin oso pozik, eta orain berriz, bigarren partidako mutilak, pilotariak beroketa lanak egiten hasiko dira, guk atxeden txiki bat hartuko dugu eta berehala izango gara zuekin, orain arte.
Dena prest, jaialdiko bigarren partida hasteko, gizonezkoen banakako finala Euskal Herritik mundura hanpo txapelketan. Bi pilotari honenak Argoitia eta Txanika izan ditugu. Argoitia arituko zaigu gorriz, hortxe irudietan. Zer nolako motila, ongi prestatua, eta baita Txanika ere, ondarribikoa. Oraintxe aterako zaigu epaileen ondora. Aritz, ze partidu aurrik ustaiteke hemen? Bueno, bi gazte sasoi betean dauzenak, fizikoki arazo bat ipez daukienak, eta, bueno, igule hortzi atzelaria da, gizizan aurren oso ondo moldatzen da, ikusi dugu beste partiduetan, bai multzoko partiduetan eta bai final erdietan oso eroso ibili da, eta esango dugu bastante errez, eta oin Bazterra edo Txanika beste mota bateko pilotari eukiko da aurrien, baina hori atzelaria izetik bastotze holan askorik enduko. Gasteiztik oso gertuan gaude, oso kilometro gutxira dago hemen Gasteiz, eta Gasteiz sarreran gainera Buesa arena dago, Laister hasiko da Aritz Baskoniaren partidua Juventuten aurkaan, baina hemen ere armailak oso itxura politean. Bai, hasean bostetan etorri nien una ez da moten izen jente asko hurbilduko dani, baina gehi izan posik, jentearen erantzunagaz, final politxe ikusten dugun, neskena oso politxe izen da eta interesgarria eta ia mutilena bezalan duen. Eta partidu bat eta bestearen arteko atxeden horretan, federazioak partidu eta jaialdi guztietan egin duen bezala, otarra zozketatu du, Euskal Selekzioko kamisetak ere bai, eta jendea gustora, batez ere, tokatu zaienak. Hasi da partida, eta nola hasi ere, haze dejada egin duen Argoitiak bat eta utxekoa egiteko ez dago partida bati hasiera hobea materik. Bai, danaz, ez da, sake errestotik hasitxe, sake errestuen hasi da dominetan, ikusi dugu erraz pasau dauela eta gero dejada bategaz amaitxu dugu. Bat eta utxekorri momentuz, eta hortxe irudietan, orain bai, Argoitia pilota berria, saskitik aterata, frontoiaren ezaugarriak aipatu ditugu, eta bakoitzak bere pelota ere nahiko du ba. Bai, igule hortzik ez dauneko pilota bizitzie eta naturala bilakatzie, igule nahi dago igule eskapada gehiago eta tantu bera aurrez, frontizari aurrez ibiltxie, eta berak errestasun gehiago dugu lespazetako, gule hori aprobetsatu nahiko dugu. Orain ongi aurreratu da Argoitia, eta ez orain honetan ez du bate asmatu, baina hori da bat ere ez asmatzea Aritz. Bai, ustot ez da bela ondo gelditzu zestan. Sartu behien dugu, baina arazuekin pentsetonik, hori ikusten dugu ez da bela ondo gelditzu, eta gero ez duzunin ondo gelditzen zaila izeten da ondo botatie, baina bueno, hau sarta da, eta ez dut uste honek asko kokilduko da benik. Ez aldu kokilduko behintzat, bi mutilak ondo prestatutakoak, biek itxura bikaina, fisikoki eta partia gogortzea zeinen meserago izan daiteken, ez da erresa jakiten. Ez, bila dauze fisikoki oso ondo, eta hemen ikusi dugu bezalako errez pasau dauen, eta Txanika bezalako erregote ona. Bueno, hemen usto gehiago izango dela pelotaren aukerak eta partiden joan etorrietan. Horra aurreratu eginda, ongi, atzera zuloaren bila, eta bai hor ikusten da eskubiz jotakoa nola botatzen duen bera pilota erreoteak eta ongi egindako jokaldia. 2-1 Gipuzkoarra aurretik. Aurreko partiduetan, 36 metroko frontoik izan dizelez, Txanikak sakean minazko itzen ban, oso mutil indartzu da, eta abiadura handixen motetzen eta hortik dominete ban, baina oinguen ez dut uste sakean tanto asko ikusiko dauzenik, eta ia peloteoan nor gai entzen den. Zenbat pilotari aritu dira lehian, Aritz, 2 multzotan banatuta. Bai, mutien hautatzaileak aukeratu bazan 8 pilotari, 2 multzotan banandu
bazan, eta hor gaztiek ibili diz, ezta, hau modalidadea danontzako da berria, gu Barakaldon ibili ginen, Nazioen Ligan eta pixkate bai ohitu ginen, eta gero nahi genuen zen ikusi gaztiek, ezta, zelan erantzuten ben, zelako ensaioek eitzen bezen, eta honek izan deze honenak, egizizan finalerdietan kalien gelditzu dizenak eta multzuetan gelditzu dizenak maila bikaina erakutsi dabe, oso pozik gazdanekin, bai euren kompromiso egazen ensaioetara etortzen izen dizenetan eta partiduetara, eta ikusten da ni neu erretireten hasi nintzen lasterre badaola atzetik. Bermatuta. Bai. Zura indik, ez zara erretiratuko, aritz jarraitu garra haukazu. Nahi bai. Munduko txapelketa bat badaukagu, aurten, 2030an hemen izango da, eta... Hori urrun dago, baina, ia aurtengo... Baina ilusioak eukitzea ez dago, ezki? Bai, ilusioi bai badau. Hemen, dano nahi du jarraitu hemen. Eta gaztiek atzeti datozenien guretzako ona izeten da, ezta? Behintzate jakitxie guk aldeten dugunin, gaztiek maila ona erakutziko da bela. Gaur ona urbildu dizen modun hemengo saletu espektakulu emango ziela bermatute dau, eta horre aldetik behintzate izterago izan nien, behintzate esku honetan egongo da. Olatuan dago bai, aspaldian zesta punta eta jarrai dezala gisa horretan, eta horretarako pelotariak behar dira. Eta badatoz, gazteak ate joka. 3 eta 2 aurretik da Argoitia. Txanikak aukera orain atzera. Ezker Orman sarturi, baina pilota zaila ongi atera du eta luze-luze jarri gainera. Errebotean Txanika. Oso berriz ere atzera. Garbi aterako da pelota hau, ez? Ematen zuen garbi aterako zela, edo ni gala uste nuen behintzat, baina ez dut tutik ere ulertzen aritz. Ez, peloti hondik barrix ez da, egizia dorrepe halko bala urte, baina berria da nien hondik efektu ezberdinek emote itxuz, horre frontize joda benien ikusi da ez da bela oso gorutz, pixkat eskapada deitzen dut zeune hartu da bela, eta horre gaitxik ez da urten askorik. Eta lehenengo aldiz, bitantoko aldea, Gorri! Tanto saketik ez da ohikoa, frontoi honetan tantoak saketik ikustea, baina itxatxi egintzaio Ezker Orman eta ezin atera. Bai, horre harrema binda horra maika inguruen sartze da jundanien eta puntia gazikutu, baina... Atzera, 8 territik, luze-luze errebotean. Eta huts, zabil bere honenean azken bizpairu tantoetan Txanika, eta opari hauek gero garesti ateratzen dira, atxeen eskatu du eta ongi eskatutako atxedena. Hor ikusiko dugu, ez zuen aparteko misteriorik errebote horrek, baina huts! Bai, horre, kontutan hartu bidea, bai, hone gaztiek partidu asko da bezala jokatzen, atzo pentsa dute ordu eta 40 minutxuko partidu jokatu gela Donostin, eta, honepe gazti diz, baina nekatu itxen diz, eta igule partidu horren... Eragine ondorioak, egia da hasiran izaten dela askotan zailena, gorputza berotu arte, gero gorputzak erritmo hartzen du. Bai, partiduen hotz hartu du eta, gero berotzen dezenien, pixkate... aldatzen dauen jokatzeko modu eta pixkate igulankak geisha mugitzen dezen. Ea egia den Txanika haundi bat ikusi genuen finalerdietan oso partida zaila ateratzuen aurrera, gogorra, Argoitiak asko zerrexago irabazi zuen bere finalerdia. Sake ona, jauzi eginda sartu Txanikak. Eta hori ez tatera nahikoa egin du Argoitiak, aukerako pilota, lautik, dejadatxokoan, eta nio. Ederki neurtu du, gertu zegoen frontisetik, baina arriskuak hartuta. Bai, ikusi du, errebotera heltzen zarenien gauzak errazten dizela. Aurrez jokatziek, frontisa begire jokatzen dozunien aukera gehiago duguzule, reboteetan zabizenien ez duzule min askorik engo normalien, ez da holan rebotien minitxeko frontoi bat,
ez da asko urteten, eta bai hori nok gainditzen duen. Ederki utzitako izan da bai txokoan, beraz atxen alditik bueltan tantoa berdearen alde, izan ere hemen gorri eta berde jokatzen da, ez gorri eta urdin, baizik eta gorri eta berde, Euskal Selekzioko koloreak ordezkatuz, eta oraingoan ere, arriskatu, Ormabikoa eta osongi Txanika bi tantora gerturatu zaio Argoitiari. Lehenengo joko 15-era, bigarrena ere bai, eta berdinketarik balego, 10-era azken jokoa Euskal Herritik mundura txapelketa, badakizue munduko txapelketa urriaren 14-ko 25-era bitarte, Buenos Airesen eta Uruguain kolonian jokatuko da, eta ara begira, ura jomuga harturik, prestakuntza torneoa abian du Euskadiko Euskal Pilota Federazioak, 30 jaialdi, 23 herritan banatuta, lurralde guztietan izan gara, modalitate ezberdinekin, jendeak bikain erantzun du, eta azken partida, azken finala jokoan hemen Burgelun daukaguna. Berriz ere, tantoa Argoitiak egin du eta 7-4 aurretik, aurreratu eginda Txanika. Deja da txokoan, eta bai, ongi, horretan ongi asmatzen aritz. Bai, esan du, hemen dana ezin da kubri du, eta horren aurrien hartzen duzunien pelotie, eguneko handi bat zeure alde dau, hor beti daukuzu aukera, ez da, postura erdi bardinagaz dejadi bota edo atzera bota, da atzera begiratzen duzunien aldozu erabaki, zer bota, da hor oso ondoen daue Txanikak, hor hartu eta atzera begiratzen da benien, ikusi daue sortzen guren dauela, eta oso ondo. Eta gero kontu hartu naz, amenzaki Txanikak 10 nemoten dauela botie, da hortzik bederatzi terdi inguruen. Arrastoa bederatzi terdian jarria dago. Bai, hor pixkate aldaruki bentaki ez, egixe da binaka baigule aurrera bat eta ondo, gero aurrela erakartzen batzu errematei bota beti harina helduko zarelako, eta baigula menatzera atara eta behien jotakuen botie baigul luzia bat araten dau, dahi hor alderik ikusten dugu. Orain honetan ez du asmatu aritz hor eskubiz jarri da erregotean eta tokirik gabe gelditu da. Bai, gainera etorri jako, da hor gainetik erregote hona izan dut. Zinezkoa. 8 eta 5 gorri. Atzera, goiko sareak libratuz. Errebesez, barrutik barrura. 8tik Txanika atzera, alere aire sartu Argoitia errebesez, 9 territik atzera honek ere errebotean Txanika errebesez. Aurreratu eta aukerakoa, atzera bizi-bizi, ezker hormaz lagundurik, eta ukitu egin du, epaileak ere alaxi adierazi du. Bai, ez dau pasau, baina bentsate ondo harrimau dau, eta Txanika, bueno, ez dakit, disgustora dauen edo zer, baina ondik ezako ze gauzak ondo urtetan. Pixka bat intentsitate faltan edo nekatuta aipatu duzu partida asko eta baliteke bai nagiak eraginda edo gorputza izaten dalakoetan askotan bero egiten du gaur, bero handia eta ea partidan sartzen den Ormabikoa arriskatu egin du, baina txartzat eman du, Ez, ona izan da. Ni erratu naiz beraz, iruditu zait aurreko epaileak esku altxatu duela, baina ona garbi izango zen, bai, ez dut ikusinik zuzenean. Bai, altzau daue juezak eskue, baina bai. Barruan, nabarmen izan da, bai. Markagailuari adierazteko, bai. Barruan izan da, txaloak ere jo dituzte ikuslek eta ongi merezita. 6 eta 9. 15-era bidean, bi pilotariak, sakea luxe, jauzi txiki batekin eta ongi Argoitia. Errebotetik errebotera, 7tik, barrura. Ederra pelotaka da. Irten zaio eta eraman, aukerako Argoitiak, nahi duena egiteko. Goitibera, Ormabikoa eta ederki arriskurik hartu gabe, gozo, oso ongi Argoitia. Bai, ondo hartu da errebesagaz, begiratu, eta askorik arriskau berik suabe tantos, honako hau ez dago 50 metro, orduan pixkat gehiago kubri du bidau defensan da bizenak, eta oso ondo erabitxe kostabe, tanto.
Sake ona. Atzera Argoitiak, errebotearen bila ikusten da, errebotea du lehentasun eta horretan saiatzen ari da, oraingo honetan ez du asmatu, dejada txokoan, iritsikote da, ez ezinezkoa. Lehengo astean baino dejada askoz ere gehiago ikusten ari gera aritz eta horren arrazoia zergatia garbi dago, frontoia luzeagoa dela, metro gehiago dituela. Bai, eta bebai atzien hemen aldo zule bota, ez da, Barakaldon egon ginen nien bai ikusten zen, atzera botaten zen nien, ez bala holan erantzuten erreboteko hormiek, hane urten eitzen da bela, eta hemen atzera bota eskero atzien gelditzen da pelotie, eta hori be defendidun dira. Orduan Barakaldon bai aurrera jartzen ziren, orduan dejada bat zai hausan ondo botatie, eta hemen atzie defendidu behar dalez, Baina oraingo honetan ez du asmatu, eginda zeukan tantoa oso ongi bideratu du piloteoa, errebotean jarri du eskubiz, baina Txanikak eraman, eta dena eginda zeukala zirudienean, hor ikusten dugu, oso ongi egindako jokaldia zen, baina batzutan gertatzen da, beko txapara. Baina, bueno, tanto ondo landute euki dau, eta, bueno, suerte txarra, baina, bueno, holan jarraitzen badau, halko da baina. Txanikak ez du animo faltarik, zein ideak eta lagunak etorri zaizkio, Hondarribitik, baina sakea luze ez, oso luze, eta falta beraz, erregaloa, galanta. Bai, gainera honako momentu baten, akatze larria, ze horre alban pixkatu horbildu hortziren gana eta pixkate presizioa jarri, baina oinatzabe aldeko jarri jako zeta hortzi. 3 tanto besterik ez baititu falta 15-erako, 5 tantoko aldea du eta ongi bideratuta lanak bai, hortzi Argoitiak. Eskubiz. Luze bikain jarritako hau ere, eraman, baina ez da iritsi, ez da ongi kokatu errebotean, eta atxeden aldirik ere ezin du eskatu, esan baitizuet, pelotari bakoitzak atxeden bana eskatzeko eskubidea duela, lehen eskatu du bere Txanikak, eta Argoitiak orain ez du eskatuko, nola ba, aurkaria egoera horretan ikusita 13 eta 7 Burgeluko pilotalekuan, Euskal Herritik mundura txapelketako finala jokoan, ez estapunta gizonezkoen modalitateari dagokionez, eta lehenengo jokoa ederki bideratuta Argoitiak. Ongi erreston atzera Argoitiak, eira bat errebotearen bila, eraman, baina berriz ere aukerakoa, ea zer egiten duen, 7tik atzera gozo berriz ere zuloaren bila. Eskubiz, orain bai, aritz, pasa egin du, eta tanto eman dio, Bai, honek indarra baduko. Ez da erresa, kanpotik ematen du, baina hor... Bai, gainera ez dago oso ondo hartu bez, pixkako izen hartu du, baina, bueno, ondo soltau dutze eta goiko txapatik hurbil bota dau, da gainetik pasetako aukera euki da bortzi, eta gero lehen esan dugune, erroboteko hormik ondo erantzun dugu, eta tanto. Orain txegin berra dauka azken sakean pasa egin du eta falta beraz. Hortxe aritzek esan zela, 10. kuadroan botea egiten ari da Txanika, ez dakit, propio egiten duen edo ez. Bai, ni pentsa dut horre gaitxe dela, ez da, pixkate urrun haue eta gero frontize jo. Orain ematen zuen, hilero bizi botatakoa izan da, ze lurrean zegoen, eta beste aukerarik ez zuen, eta bai ederki egin ere. Bai, arrez gabe eta ondo urten. Hori, basakie, zenbat eta atzera batera, pixkate frontize joten da benien, da botie jo, beti gehiago ibiltzen da behien gainien, eta hori aprobetxabaz uste dute propio da bila. Orain ere ala egingo du. 10ean pumpa. Eta sakean. Beste tanto bat jokuan. Pilota zaila sartu du oraingoan. Libratu ditu goiko sareak. Eta tanto, tira, aritz, 3 tanto jarraian eginda, 13 eta 10. Eta ez dago ezer erabakita. Bai, hemen erden joz jakitzen, ez da, zeta beti dukuzu alde, eta itxuri be hona duko, zetak zure alde, baina pare bat tanto egin gainin eukitzen duzu. Eta, bueno, hondik hortzik baduko, ez da, bere aukera, sakerreztuaz be mina aldain hemen, eta, bueno, Txanikak ondo inbiko txuz gauzak. Hortxe, Jose Armainetako irudiak,
Hende udako arropa jantzitaia da, bero egiten baitu. Argori. Ondo Txanik errebotean. Argoitiak, atzera. Berriz ere lanak. Txanikak, bere burua lurrera bota eta Ormabiko egin du, orain honetan irtsintzaio Argoitia. Eta hau ez da eramaterik, utzi. Orain honetan igarri egin dio, songi joan da hankak ere harin eta gero ederki bideratu du paretera pelota hori. Bai, Zagarrestotik hasi da hortzi ondo bota dugu errestua, eta hor ja dominetan hasi da, eta Txanika, lan zaiak eukitxuz, orain arteko errematietan ondo urtetze, baina, ingune hortzik askarri bilita, tanto. Sakea oso luze, orain arteko luzeena bai, baina pelotak neurri egokion jarritakoa dira aritz. Eraman nahikoa egin du berriz ere Ormabikoa, baina aukera guztiak du partiokatzeko eta gainera lurrera erori da Txanika. Eta 15-10 bukatu da, espero ezagun, ez duela minik hartu. Ez. Sasoian dago mutila, izerdi arrastoak lehortu beharko dituzte lurretik. Eta 15-10 bina, iruna, launa egonda partida, baina hortik aurrera Argoitia jaun eta jabe. Atxeden pixka bat hartuko dute, bi pilotariek. Eta udako denboraldia aritz, ze plan daukazue udararako. Iparraldera ere joango zarete, jokatzera, partidak, bai? Bai, azte honetan daukuguz Mungixako eta Markinako txapeketen aurkezpenak, eta ikusiko dugu zelan datorren egutegia, baina ja bai dala gogorrena, eta politena, kotxien kilometro asko, eta horretarako prestatzen gara, badakigu udan frontoi ezberdin asko tokauko jakuzela, eta oin datorre politxena. Gorputza zaindu egin behar, hori bai, ez dago besterik, eta 18 urterekin gehiago. Bai, oin dosifikau ez da, jakin noiz sakatu bidean eta orain dela gutxi entzunea modun, ez da. Askotan partidu aurreko preparakuntza horre begiratzen dugule, baina askotan garrantzitsua bizaten dela partidu eta geroko rekuperaketa ondo eitxie, eta oin danak tokauko jakuz, oin bentaja danak hartu bidiz eta oin danak aprobetxo bida. Hala ere, beti abantaila beste aurrelariari ematen diote aritz askotan behintzat zure kontra eta seinale ona duzu hori. Entzuna du nik Titin pentsatzen bat urtekin erretiratu zen, ez dakitzen bat izan zituen 42-43 eta garrantzirik handiena partida ondorengo momentu horri ematen ziola eta ordu erdi pasatzen zuela luzaketak egiten aldageletan eta bai, zuk aipatu duzun hori egia da bai. Oso garrantzitsua hori. Bai, eta gero adina aurrera denien nien, bai, gaztik ginen nien ez genuen horretan pentsetan, baina egon ja dan eukibidu kontutan eta partiduek aurrera inala, danetan konturatzen gara. Musika gelditu dute, ez dago musika egokiagorik jartzerik, egal egiten, zioen kantak egan egiten ere bai, hegazkin hartu eta Argentinara eta Uruguaira joateko ilusioz bai gaude. Euskal selekzioko eta Euskal ordezkari guztiok berriz ere lehenengo joko alaxe abiatu du Argoitiak okerrezpanago dejala batekin eta bigarrena ere bai. Bai, argi dauko ez da, ideiak argi ekarritxuze etxetik, arpeiz jokatu eta aukera dauko nien aurkaria mugidu arazi, eta egizan lan hona da bila itzen horra arluen. Bat eta huts, sakea Argoitiarentzat luze bai, baina barruan da jauzi txiki batekin eta eskubiz. Txanika. Hor azken tantoan golpe txiki bat edo hartu du, baina ondo dagoela esan dizu ez da, aritz galdetu diozu. Bai, horra arriskutsu izan da, ez da. Gero gainera batutan berosago zenien ez duzu nabaritzen, eta gero partidu bukaeran edo biharren nabaritzen da, baina momentuz ondo dagoela esan da, eta espero dugu ez izeti ez eus.
Tanto honetan ikusten dugu nola agintzen duen Argoitiak, erabat errebotean darabilki aurkari. Bai, eta esfortzu gitxio hemen bidau, besti dabil esfortzu nabarmen gehiago eitzen, eta bueno, gauzak alde. Horri ikusi dugu etxitaia, motx gelditu zaio eta zenbat pilotaka izan dira 6-7 Argoitiak denak jarraien erreotera jo dituenak eta hor gorputzari behartu handia ematen txanik eta hemen espero zuen luzexeago aterako zen pilota, baina motx gelditu zaio eta 2 eta huts gorri. Hautatzaileak adi, esan duzu Diego Beaskotxea dela, ez da aritz hautatzailea eta ekaina bukaeran uztaila xirarako behintzat izen gehienak mai gainean egon daitezke. Bai, ja, bueno, lantaldea murriztu, orain arteko danak ikusi dugu, ikusi dauze berape zelan dauzen ensaietan eta zelan, eta uste bueno, ustailerako ja ez baina izen eta bizenakin, baina bueno, ja pixkate murriztu lantaldie eta ikusi filtro bat bai, ezta. bai, eta pixkate lanak be pentsetan june norre 36 metrokora eta norre 54 erun, eta baina bideratuta eduki taldea. Argoitia behintzat arrazoiak ematen ari da, Argentinara bideiatzeko orain ere erregotetik, ze tanto egin duen orain arte hautatzaile bera zuten gizonek eta neskek, orain Diego Beaskotxea sartu da gizonezkoekin, ezta? Hori da, orain arte bueno, Ander Bilbao ibili da Gernikan jokatu genuen bai mutiekin eta bai neskekin, ze 54 metroko txapelketa zan, gero Barakaldon jokatu genuen bebai modalidade bazan, 36 metrokoa bakarrik, bai neskaketan eta bai mutietan, eta bategaz konpontzen ginen, baina bueno, oine mundiala datorrela ikusitxe eta 36 eta 54 metron jokatzen da lan neska eta mutile, pentsau genuen lana banandu beharko zala, hautatzaile batentzako larrei izango zala, eta hor bueno, Diego haze pentsau genuen, uste dugu bere ibilbidea esperientzia handikoa, pelotaria handia izan dakoa. Bai, eta bueno, berabe oso pozik hartu bandeia, eta bueno, ez dago ilusioa dago neukitxio, baina gauza garrantzitzu daurik, eta bueno, oine lan gogorra eukiko dago, esan duzu modun hortzita. Gogorra ez dakit, baina kompromiso handikoa bai, ez nuke bere azalean egon nahi, hautatzaileen lanik gogorrena orain dator. Bai, ez da erresa. Eta pentsau nor 36, nor 54, eta bueno, betan sinisten dugu eta seguru onena aukeratuko dagoela. Bai, maletetan sartuko dituzte zestak eta pilotak eta, baina ilusio galanta ere bai, euskal ordezkariek pilotariak joango dira, hautatzaileak, federazioko ordezkariak, han diasporakoekin bat egingo dute, eta festa nagusituko da, ikusiko dugu, zenbat domine ekartzen dituen euskal selekzioak, baina aipatu dugu, han egote hutsa garaipen keragarria dela. Eta hemen aritz bien bitartean Argoitia agintzen eta Txanika sufritzen. Sufritzen, bai. Bai fizikoki eta bai, erra. Bai, hile edo bizi. Ikaina izan da, hile edo bizi egindakoa eta asmatu egin du, baina sufritzen ari da. Bai. Tantuen ikusten izan da, ez da, esaten mon, berriro errebotera bota bizte, eta hemen bani pentsatu esan da bela. Ja, kantzaunaz erreboteetan eta kale do bale. Ez dako hobeto neurtzerik, hori bertan egon da ere. Baina hori aldatu bideo, pixkate bera aurreren jarri, hortzi biltxi erreboteetan, eta ikusten dugu, ez da, hortzi fresku da hola, aurrez errebotera botatie errazau da, eta bueno, oine Txanikak lortu bideoena, hortzik espasetie bera, eta berak botatie errebotera. Baina lehen egin duena egina izan du eta arriskuak hainbeste hartzeak hori dakar, batzutan asmatu, bestetan ez, eta etxixamar ikusten dut mutila, ernegatuta, nekatuta ere bai, bero egiten du, esan dugu, eta Argoitia pixkana, txapelerako bidea jorratzen. Hor ikusten dugu zenbat metroko distantzia dagoen, 9. kuadrotik aurreraino, kuadro hauek 4 metrokoak dira aritzoko. 3 terdi izango diz, pentsuko nik. Eskuzko zera bai. Hor oso ondo hortzi atzeratutez, ez da nahi errebote hau, bestie jarri erreboteetan eta dominau. Orain alabeharrez jarri beharko du errebotean hortzik.
baina Eraman. Txanikak alde gauzak. Ben ikusten da zema balio duen agintzeak, Bai, garbi atera urten. daiteke hau, errebote hau, eraman, beste aukera bat Txanikak, baina halakoetan hauxe gertatzen da, nekatute, atzetik zoazenean bai, eta- nekatuta eta nabaritzen zaio bai hanketan, freskura falta, Denbora eskatu da gontxe. eta bai, hala ematen du, bai, denbora eskatu dio epaileari, 7 eta 2 markagailuan, lehenengo jokoan 15 eta 10 nagusitu da Argoitia, eta bigarrenean ere, gauzak alde ditu, 5 tantoko abantaila momentuz, 7 eta 2, eta fisikoki ere osoago ikusten dugu animoz ere bai, bistan da, Bai, hori da, ezta. Markagailu laguntzen da benien gutxi honekatzen zara bai, animuek alde. Ba, bueno, uste dute hor Txanikak ikusi duela, ezta, zein den irabazteko aukerak eukitzeko bidea. Atzera sakia dauko nien, atzeratu eta hortzik ez pasetie gainetik eta ez dominetie. Da, bueno, ia hemen bigarren txampa honetan, hori itxeko aukera daukon. esan dugu, jaialdi honekin, partia honekin emango zaiola amaiera Euskal Herritik mundura hanpo txapelketari, eta federazioari dagokionez, aritz, herriarteko txapelketak izango dira uztailean, Euskal Herriko herriartekoak, eta gero Euskal Ligara begira jarriko gara, baina urrian badakigu, munduko txapelketa. Bai, hori, hau txapelketa bukatzen da nien, orain arte honegaz ibili gara, gauza asko egin behar izan dizelako hau aurrera eruteko, eta jente askoen laguntza behar izan dugulako eta eskerra hona da hori. Hori ikusi duzu, aritz, babesle, udal, alde guztietan erraztasunak. Bai, eta eskertzekoa da, ez da, holako erantzun eukitxie, bai, udaletatik, klubetatik, danak gogotzu eukitxie, geuri animuek emoten dozkuz aurrera itxeko. Eta ateek irekita jarraitzen dute, besteak beste, ekainaren 19an Urrestilan izango gara, aritz, eskuzko jaialdi batekin, badakizu eskuzko pilota profesionalak urteak zeramatzala, Urrestilara bideiatzen, baina aurten ez zela jaialdirik izango, eta horixe baliatu nahi izan du federazioak, selekzioaren partidu batzuk, eramateko ze pilota eraman duen, hau sekula ikusi gabean, itzen ez da buntan, aritz. Hau ez du eramango, hau ez. Aire nahi ban hartu, ez ban nahi errebotera itxi, baina ikusi da benien gainetik paseten dotzela, ikusi dau, errebotien luze jarriko basan esala heltzen, eta orduan hor egon da itxaroten, oso gatxazta hori botelazter hartze modun izan da, baina hartu biherrien bota inbier eta oso jokaldi politxe. Hala ere, ondorengo pilotak edan ederki bukatu ditu lanak Txanikak eta aipatzen nuen Urrestilan izango garala eskuzko jaialdi batekin eta aprobetxatuko dugu dei egiteko, inork nahi balu bere herriko festetan edo Euskal Selekzioaren jaialdire bat atolatzea jarri adila federazioarekin harremanetan ateak irekita baitaude, beti ere selekzioa irabazten ateratzen balima da. Hormabikoa ez du bat ere asmatu Argoitia hor da eta ederki ez du bat ere asmatu Txanikak, Bai, pentsado, gule hau frontoi luzi edalez, gota masi baino luzi hau, gule hortzei ez zala helduko, hemen lehen esan dugun, ez da, erremate pixkate ganora zein eskero ondo heltzen dela, baina hortzik ondo ikusi dugu Txanikaren ideia, ondo abiatu da, eta hor hartu da benien, gero berak ez dugu barkatu. Hau berriz saketik egindakoa eta pixkanaka txapelelako bidea egiten Argoitia. Hemen duzu errepikaturik tantoa, ematen zuen hartzeko moduko pilotaka da zela, baina tokirik txarrenean baztertu zaio, hau ere ez doa asko zobea. Hala ere paretan sartu horretik ongi. Errebotean Argoitia, errebesez. Txokoti txokora, Txanikak, atzera. Airez nahi izan du errebotera iritsi baino le, baina ez du sartu. Eta biziri jarraitzen du Txanikak 5 eta 9. Bai, hor ikusi dugu, berak errebotera heldu bidala. Eta, hondik asko falta da, partidu bukatzeko. Saketik mini ez da bengo, baina, bintzatea hortzi ez da bene jartzen dominetan eta bera hasten den agintzen.
Eta aritz, buruz-buru jokatzea ohikoa da zesta puntan, adibidez Ameriketan zinetenean jokatzen zenuten buruz-buru, orain badakit berritxun txapelketa bat egiten duzuela, bai, orain nazioarteko federazioaren araudia jarraitu beharra dago eta jokatu beharra dago, baina historikoki? Bai, bueno, hemen Euskal Herrien urtien txapelketa bat edo jokatzen izen dugu orain arte, egia da Ameriketan bost zeikinela jokatzen genuzen egunero eta hortik bat izetezan banaka, ez da hain oikue, baina ez da hain arrotza bez guretzako, eta nik uste dut frontoi egokia topo eskero modalidade politxe dela. Bizia, erakargarria, intentsitate handikoa, adibidez Nazioen Ligan txapeldun izan zinen zu, Olaranen kontra eta han ikusten zen, frontoi motxa 36 metrokoa eta oso joko azkarra dela ikusteko, politia jokatzeko ez dakit. Bai, politxe, bai, hemen frontoi eukiko txuz berrota 3 metro edo, eta hemen ja utzunak ikusten diz, pentsau ez da frontoi luzeago baten gehiago ikusten diz, eta hor beti peloteo gutxiago egongo da, kantxa asko dukuzu botateko, eta utzune asko nora bota, eta 56 metron beti zauz gainien, eta intentsitate gehiago edukitzen da, eta nik uste dute 56 metroko banakako txapelketak oso erakargarria dezela. Halaxe dira bai, eta orain badakizuen nazioarteko federazioaren markoan sartuta gaudela, eta bertan, binaka jokatzeak adina balio du banaka jokatzeak, banakako dominak balio berdina izango du, balio bera izango du. Ea biak ekartzen dituen Euskal Selekzioa, gala nahi genuke. Momentuz ez dugu sinatuko bat irabazterik garitz, ez genuke sinatuko. Biak. Bien bila, joan barrara. Ara, tanto egina zeugan Argoitiak buruz gain pasatzea askitzuen, baina ez du zesta barruan sartu, huts egin du, kale. Bai, hor txanekat da neukida balde, pentsa du, karambola bezala, ez da, aurreko frontize jota, eskerreku jotakuen, gero aldabela atzien amaitxu, baina hortziri botatze eskure, eta gero hortzipe igulpentzakoan ja tanto inde dokola, eta pentsetan dagoela jauzi jako, Eta 7 eta 10 ematen zuen partida oso bideratuta zuela, eta ala dauka, baina, 3 tanto ez da inbesteko aldea, eta buruz-buru gutxiago. Eta lehen Argoitiak egin duen antzeko zerbait, hau ez da bote laster izan, ez dakit nola deitzen diozuen bote korrido edo... Bai, baina oso zaila, oso zaila. Bardine pasako, lehen esan dugun ez dugu nahi, ez da nahi aurkariak rebotera botati ez hortik dominetan hasten da, eta aire bilatzen alegindu da, eta gainetik pasau dago, eta gero buelta moteko denporari pez. Eta neke fisiko ere bai. Atzera, errebotean Argoitia. Barrura, pilotaka da ederra, zuzena, baina ongi. Berriz ere errebotean jarri behar, ongi atera zaio, txokoti txokora berriz, zaila da txanikarentzat, ongi sartu du. Orain txanika errebotean agintzen, baina eskuiz jarri da. Hala ere ez du pasatzerik lortu. 4. aldiz errebotean Argoitia. Ederra, pilotaka da, bikaina, Aritz? Bai, oso ondo eta txanikak ez da iminin da bene do. Etxita dago motila, etxita nekatuta, ernegatuta esaten genuen, gauzak korapilatu zaizkiola hasieratik eta... Eta hor lanak ondo itxuz, baina hori pixkate hortzen errebote honakin eta be... Eta jendea konturatu da, laguntza behar duela. Horren eskubiz jotako errebotea izan da eta goitik bera nola erori den pelota hori oso ongi, oso ongi. Gainera atzetik errebote du, 9 ingurutik, oso errebote ona, eta ondik hor, ez da, egixe da hortzi oso da bela jogatzen eta emoten da bela kontrolpien daukola, baina txanika ondik gerra emoteko guaz.
Partida asko gustatzen ari zaidaritz, baina bagizu zer daen beste gauza bat gustatzen zaidana kamisetak. Asmatu du federazioa kamisetakin, oso politia dira eta jendeari ere gustatzen ari zaio, Bai, eta gero hor da baltzabe bai, honetan partidutan ez dana Bai. agertu, baina bueno, egiz esan gentien iritziak baltza egule Eleganteena agian. Bai, Baina ume asko ikusten da, heldu asko. bai, ez da kalien ikusten da ilusioni Euskadi gaitxik, eta hori politxe da. Oso politia bai. Bi tanto besterik ez ditu falta Argoitiak txapelaren jabe egiteko. Errebotean ongi atera zaio, beste aukera bat izango du, ongi sartu du pilota, atzera eskubiz, hau ere aterako daba. Txokotitxo gora, ederra pilotaka da, nio! Zaila sartu du oraingoan Txanikak. Errebotean lana, motx gelditu zaio, ongi moldatu da eskubiz, bote korridoan. Atzera Argoitiak. Ongi aterako da pilota hau. Tanto garrantzitsua da zinez, dejada txokoan, eta ederki Argoitia oso tanto garrantzitsua zen, baina ez zaio besorik lotu, ez da bat ere kokildu eta tanto bakarrera. Tanto bakarrera dauka garaipena hortzi Argoitiak. Hortxe, zeinen egoki, posturak ere oso ongi, eta horrez dago ezer egiterik. Ez, hor, Txalo, jo. bai, eta pentsa hurrengo tantuen esein bidan. Bai. Orain ezin dezake hurrengo tantoan pentsatu aritz. 14-8 partida, azken sakea martxan Txanika. Amaikatik, luze-luze, bere burua lurrera botata oso ongi eraman, erne hor mutilak izerdi arrastoa balduko baitzen lurrean, hori ere arriskutsua izaten da, Bai, zagoz pentsetan pelotien ondi datorren, baina bebai nun jauzidan aurkaria lehen, eta susto bat baino gehiago Bai, eta hortxe dabiltza izerdi arrastoaren inguruan gainera. Orain aurrera xeo kokatuta biak, bi pareta, orain bai, hartu egin du, haze pelotara iritsi den, eta tanto, bukatu da, etxian, ez du beste erremediorik izan Txanikak, Argoitiak, bi hiru txalo publikoari begira, eta ongi merezitako garaile hau ere. Bai, fizikoki oso ondo, Txanika ikusi du pixkate sufritzen gehiago egul. Gero hortzi aurrez jokatzen egon dalez, gitxia nekatu bierrezen da partiduen zier. Eta, bueno, txapuketa boro bile, bai Txanikana bai, baina, bueno, finalien egul pixka gehiago izen da. Bueno, baina hautatzaileak lanak. Norde 96 eta norde 54. Bueno, hortzi hemen dugu gurekin lanak bukatuta eskertzen diogu, arna sartzeko betari gabe gure gana etorri delako hortzi, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, bi joko eta huts, pentsatzekoa da, errez ez dugu esango, baina eroso irabazi duzula, baina lana eginda ere bai, Bai, markagailuni izenek moti erretu da zetela, baina kantxan ez da hierri, tanto luzi jogatu hau gogorrak, eta, bueno, berube bada eta fizikamente hierritzen hori. Ikusi dugu errebotearen bila asko joan zarela eta gero tantoa bukatzeko garaian ere oso ongi. Bai, hemen frontoin ez da basko urten errebotik, eta nire joko goiz izen da, bera errebotan ipintxi, gero aurrin topau peloti, eta aldamo amaitxu, ondo urten dau, partido hasiago, hasi que pozik. Eta burutsu jokatu duzu, hor zabaletik ezker hormara bideratzen, eta askotan indarka jokatzek baino garrantzi gehiago du burutsu jokatzeak. Bai, batez bolako fronto txikixetan, ez da hueko asko, orduan bota ez un jugadan ondo pentsauta bota bizuz, hoxea importantiena esango nean olako fronto baten, horretxeaz mentalia ez torrina eta hoxe jot. Bueno, hortzi ez dakigu nortzu joango diren, nortzu joango zareten Argentinara, zuk zure lanak ezin hobeki egin dituzu. Hori da, ni neure papela jot eta bain hautatzaiik aukeratzen badu ni juti, ni ondo pozik gona. Eskerrik asko hortzi eta sekatu izerri pixka bat, txapela jantzi beharko duzu eta. Eskerrik asko. Orain sari banaketarekin murgilduko gara.
Eta guztia prest dugu sari banaketarako. Burgeluko udaletik ordezkariak etorri zaizkigu, federaziotik ere bai, Jose Mari Michelena, presidentea buru dela, itxaso Zubizarretaren laguntzarekin. Eta hortxe, zeinen frontoi polita, frontoi honek merezi du, erabilera anitz bat izango du, ziurrenik izango du. Eta pozik etorriko ginateke berriro ere herri dotore honetara, Arabara. Emakumezkoetan azpi txapeldun gelditu zaigu, Iart Arakistain txapelketa ona eginda aritz. Oso ona, aurreko partiduetan nagusitasun handia erakutsi dau, pilotari sendoa dela erakutsi dau, naiz eta gaur Helenak oso ondo indaben lan eta bagitxe esan bera baino hobi izen da, baina pentsa dute txapelketagaz pozik egon bidala. Pozik egon behar du Iartek eta zer esanik ez Helenak. Hortxe, txalo artean, publikoaren txalo artean, Helena Barrenetxea, kantxa erdira bidean eta Burgeluko alkateak jarriko dio txapela buruan. Esan dugu Iarten txapelketa ona izan dela, baina txapelduna ondo merezitakoa Helena. Bai, hemen erakutsi dugu, ezta, Argentinako hautagai gogorra dela, badaki 54 metron be oso ondo dabila eta 56 be bai. Así que hautatzaileak horre, lan saia eukiko du, ezta, bakoitza nora erun. Eta aritz, buruz buru jokatzen duen batek, errepika dezake binaka berez agian bai, baina ez da hori da, legez eta bai, baina gero egutegia ikusi bida, Buenos Airesen 36 jokatzen da eta 54ko Uruguain, ferri bat hartu bida ordu terdikoa, eta orduan ez dakigu zelan egingo da, baina uste dugu, ez dut esango egun, baina uste dugu ez dela holan aukerarik egokiena izango. Bai, ados nago, bat nator ni ere. Txanika ikusi dugu, bere kopa hartzen, txapelketa handia egin du, gaur etzaizkio gauzak nahi bezala atera. Izan ere, ez dio ezertarako aukerik eman, hortzi Argoitiak hortxe, Jose Mari Michelena, Euskal Pilota Federazioko presidenteak, jantziko dio txapela, hortzi Argoitiari, oraina eta etorkizuna. Bai, hemen egixe da gaurko partidu, igule 36 metroko, benetako 36 metroko frontoi baten, beste era bateko jokoa izango zela, ez dinot beste emaitza bat, 36 metrun be oso ondo dabil hortzik eta 36 be baigul irabaziko ban, baina, MP jokatu inbizan, ikusia nagusitasun handia euki dabela, horbe nesketan esan dugu modun, hemen be lana handixek eukiko txusautatzailek. Eskerrik asko aritz, gaur ere gurean izateagatik jarraitu alaxe lanean, jarraitu jokatzen ere sasoi betean eta beste bat arte. Eskerrik asko. Eta zuei ikusentzuleoi, besterik ez gure partetik, esan dizuegu, 30 jaialdi, 23 herritan banatuta, arrakastatsua izan da oso Euskal Herritik mundura txapelketa, mil esker babeslei, hanpo buru dela, mil esker udalei, mil esker pilotariei eta mil esker Euskal Herritarrei. Besterik ez gure partetik, ondo izan eta beste bat arte.